gehiago juntatu. Zuek esan, eh? Bai. Azken, eh? Vale. Bueno, lehenengo eta behin, mila esker, etortzeagatik. Dakizuen bezala, irailaren 27a momentu politiko berezia izaten da ezker abertzalea usatzen dugun kideontzat. Egun honetan, ia orain dela kasi 50 urte, Frankoren erregimenak agindutako azken heriotz kondenak gauzatu zirelako, bai? Dakizuen bezala, eta kokide ziren Jon Paredes Mano Txiki eta Angelo Taegi fusilatuak izan ziren 1975ko irailaren 27an. Bueno, urtez urte, mugimendu politiko gisa, Euskal Herriarekin dugun konpromesua oroitzeko eta berresteko ekimen ezberdinak burutu ditugu, eta era berean, bueno, garaian garai, kontestuaz egiten genuen irakurketa politikoa konpartitu izan dugu Euskal Jendartearekin egun honetan. Agerraldi honen bidez, jakinaraziko dizkizuegu, irailaren 2022ko irailaren 27an sortuk antolatu dituen mobilizazioak eta mobilizazio hauen kontestuaz egiten duen irakurketa politikoa. Lehenik ni neuk, bai, irakurketa eta mobilizazio hien berri emango dizuet, ondoren Aimar Altunak sortuko gatazkaren konponbiderako arduradunak 2022ko irailaren 27aren kartelaren esanaia salduko digu eta baita ere bere egilea jakinaraziko dizuen, bai? Eta azkenik, bueno, ez dakit exactamente ze ordena izango den, barkatu, uste trompatu naizela, baina Ane Alabak Ernaiko bozera maileak irailako 27a gazte ikuspegi batetik duen garrantzia arituko da, bai? Bueno, 2022ko irailaren 27an bi momentu aurre ikusten ditu sortu. Alde batetik, irailaren 25an, nazio ekitaldia burutuko dugu Tolosan, zehazki Leidor antzokian. Eguardiko 12an hasiko da, eta bere lema, neork ez dio eguri itxaropenak kenduko izango da. Eta irailaren 27an bertan, sortu hainbat ekitaldi eta mobilizazio deitu ditu Euskal Herrian zehar. Eta mobilizazio hauen leloa, independentziarako indarra izango da. Hauen artean, nabarmendu nahiko genituzke, Ego Euskal Herriko 4 hiriburuetan, arratsaldeko 7etan, betiko lekuetatik aterata, antolatuko diren mobilizazioak. Mobilizazio edo ekimen hauen kontestuari dagokionez, nik uste dut evidentea dela, krisi testu inguru larri batean burutuko ditugula, eta horregaitik beharrezkoa ikusi dugu, bueno, alde batetik ikuspegi historiko bat gehitzea kontestu edo momentu honetan. Horrituko duzuen bezala, edo, bueno, gure ustez behintzat ezker abertzalearentzat horrela da, esan nahi dut, Txiki eta Otaegi fusilatu zituztenean, Euskal Herria hipotesi bat, bai? Baina 50 urte pasatuta, gure ustez Euskal Herria errealitate bat da. Nazioartean aitortza duen errealitate kultural, politiko, ekonomiko eta soziala. Alta, egungo kontestuak konplazentziarako tarte gutxi eskaintzen duela uste dugu, salbuespen testu inguru historiko batean gaude, eta horregaitik uste dugu ezkerreko independentismoak tensioz eta arduraz irakurri behar duela momentua eta aritu behar dela momentu honen aurrean. Kapitalismoaren garapen ereduak bizitza kolokan jarri du, evidentea da, eta krisi energetikoak behartzen ari du, azkartzen ari du, eredu ekonomiko, politiko eta nazioarteko lidergotzaren ordena bera. Esan dezakegu zibilizazio eredu berri baterantzko transizio batean murgildua gaudela, ez bakarrik Euskal Herria, baita Euskal Herria menperatzen duten estatuek, Europar Batasuna, eta zango genuke mundu mailako transizioa dela. Eta transizio hau
pultsoen artean ematen ari da, pultso territorial bat baten baitan ematen ari da, nondik kudeatuko da transizioa, Euskal Herritik, Euskal Herriaren ezaugarrietatik eta beharretatik kudeatuko alda, hori da guk Euskal Herrian gure buruari egiten diogun galdera, pultso demokratiko baten baitan ematen ari da transizio hau, zeinek erabakiko du, zen orabidean eman behar den transizio hau, nola erabakiko dugu, pultso ekonomiko baten baitan ematen ari da transizio hau, ze abiadura izango du, ze sakontasun maila izango du, nondik abiatuko gara, ze eredu berria eraikiko du. Eta pulso sozial bat eraberean, nork ordainduko ditu transizionen eta sistema honen ondorioen kostu guztiak. Beraz, pultso honen aurrean eta testu inguru honetan eta Euskal Herrian kokatuta, gure ustez independentismoa eta eraldaketa sozial eta politikoa nahi dugun sektoreak lidergoa hartu behar dugu, erantzunkizunez aritu behar gara. Eta era berean, Euskal Herria errealitate aitortua izan da ere, Euskal Herria nazioartean aitortua den errealitatea izan da ere, estatua izateko ibilbidean berabiadura azkartu behar duela uste dugu. Testuinguru historiko honetan, herri gisa egituratzea, kohesionatzea eta boteretzea, burujabetza maila gorenak lortzea, ez baita aukera bat. Ezinbesteko bitarteko bat baizi. Buru jabetza bitarteko bat delako gure ustez, ekonomia arautu, aberastasuna banatu eta eraldaketa sozialean sakonduko duen sektore publiko indartzu bat lortzeko. Ezker Abertzalea, garai historiko honek eskatzen duen ambizioarekin eta konpromisoarekin arituko da, orain arte bezala. Balore eta konpromiso hauek oroitu eta berretxiko ditugu irailaren 25ean Tolosan burutuko dugun nazio ekitaldia. Balore, ambizio eta konpromisu hauek ikustaraziko ditugu eta berretxiko ditugu irailaren 27ean Euskal Herrian burutuko ditugun ekitaldi eta mobilizazio ezberdinetan. Sortuk, Ezker Abertzaleko komunitate osoari nazio askape mugimendua osatzen dugun pertsona guztiei, dei egiten dizue, ekitaldi eta mobilizazio hauetan parte hartzera, eta gure herriak eta eraldaketaren aldeko ibilbideak eskatzen duen tensio politikoarekin eta konpromisoarekin aritzera. Mila esker, orain, Ane, bai? Bueno, egunon. Esan du Kizkitzak, atzoko memoria, gaurko borroka eta biharko garaipenak ospatzeko izango dugula aurtengo irailaren 27ea. Biharko garaipenak aldarrikatuko ditugu mobilizazio eta ekimen ezberdinen bitartez. Guk, Ernaitik, gazteriari dei berezia egin nahi diogu ekitaldi zein mobilizazio hauetan parte hartzera. Etenik izan ez duen atzoko borrokaren memoria, eraikitzeko ezinbestekoa baita gaurko gazteon lana. Beste testu inguru batean, eta beste garai batean kokatzen bagara ere, orain dela 50 urteko proiektu politiko berdina baitugu zerumuga. Euskal Herria askea. Zibilizazio krisia aipatu dugu. Mundua hankazora dago, eta Euskal Herriak ez du behar besteko burujabetzarik herri gisa aurre egiteko. Horri, belaunaldi krisia ere gehitu behar diogu. Espektatibarik gabe eta prekarietatera kondenatu nahi gaituzte, isilik eta hotzan. Baina herri honek badu etorkizunik. Badago alternatiba eta borrokan jarraitzea da. Gure aurrekoen akats eta garaipenetatik ikasiz, milaka gazte konprometituk lanean jarraitzen dugu. Euskal Herriaren askapen nazionala eta soziala lortzeko borrokan. Gaurko borrokatik biharko garaipenera. Eguardion guztioi, irailak 27ean txiki eta otaegi oroitzearekin batera, hamarkada hauetan Euskal Herriaren askatasunen alde, ekarpen mota ezberdinak eginez, bidean geratu zaizkigun lagunak oroitu nahi genituzke ere. Zentzu horretan, garrantzi berezia ematen diogu irailaren 27ko urteurreneko kartelari. Azken urteetan, zenbait artistengana jo dugu
iruditegia berritzeko asmoz. Eta aurten, mundu zabalean sona handia duen artista batengana, sortzaile batengana, jo dugu. Kepa Akixo, Zigor, artista, poeta, eskultorea eta margolariarengana. Artistak egunsentiko kolore leherketaren aurreko uneari erreparatu dio. Iluntasunetik egunero piztu diren argi zirrinta horri. Zigor, gaztetatik herri honen askatasunen alde engaiatu zen. Ieslari politiko ere izan zen 70ko hamarkadan, eta gaur egun ere ikusten ari garen moduan bere ekarpena egiten jarraitzen du. Esan dugun bezala, egunsentiko kolore leherketaren aurreko uneari erreparatu nahi dio. Iluntasunetik egunero piztu ohi den argi zirrinta horri. Une hori da, egu, Zigorren arabera. Modu horretan, momentu ieskor bati begira jartzen gaitu. Egun berriaren hasierak dakartzan, itxaropen uneari. Hau da, herri honetan egunero bizitzen den borrokari, bizi nahiari, eta horrek dakarren itxaropenari. Azken batean, herri gogoak mantendu du Euskal Herria bizirik. Askatasun egarriz, aurkakotasun guztiei aurre eginez. Lan honen bidez, militante abertzale orok piztu duen itxaropenari egin nahi dio, gorazarre. Bueno, eskerrik asko, eta git galderarik edo baden, egia esan prentsa asko ere ez da etorri, beraz, zuena da hitza. Bueno, mediante esta rueda de prensa, Sortu quiere dar a conocer cuál es la lectura que hace del contexto en el cual se van a realizar las dos, bueno, los dos grandes momentos movilizadores que planteamos para este 27 de septiembre del 2022. Estos dos momentos movilizadores serían, por una parte, el 25 de septiembre celebraremos un acto político de carácter nacional en Tolosa, en el Teatro Leidor, que se realizará con el lema «Neork ez dio eguri itxaropenak kenduko» y empezará a las 12 del mediodía. El mismo día 27 de septiembre, Sortu tiene previsto realizar movilizaciones y actos a lo largo y ancho de Euskal Herria. De Euskal Herria, estas movilizaciones se realizarán bajo el lema «Independencia la coindarra» y nos gustaría subrayar entre todas estas las que vamos a realizar en las capitales de provincia a las 7 de la tarde, que saldrán de los diferentes de estos sitios que voy a comentar en este momento. En Donosti, desde el Boulevard. En Gasteiz, desde la Plaza Virgen Blanca. En Iruña, desde el Portal de Zumalacárregui y en Bilbao, desde la Plaza Circular. A nadie le extraña que es evidente que estas movilizaciones se van a realizar en un contexto de crisis económica y política de dimensión internacional. Ante esto, Sortu y la izquierda independentista, la izquierda abertzale, actuará con la responsabilidad, la ambición, la ilusión y el compromiso que requiere este tiempo histórico y que la han caracterizado a lo largo de la historia. Mediante estos actos, vamos, desde el recuerdo y una mirada a nuestro pasado político, ratificar los valores y los compromisos que han llevado a la izquierda abertzale a ser el liderazgo político de este país. Muchas gracias.